Memoriak terrorismoaren biktimen omenaldia izeneko erakusketa inauguratu dute Biarritzen eta ikusgai izanen da abenduaren 7 bitartean Mediatekan. Munduan zehar gertaturiko terrorismoaren 22 biktimen lekukotasunez gain beste 4 gehitu dira, tartean Biarritzen Galek eraildako kaplan familiarena. Arratsaldeon ikusentzuleo, aipaturiko gaiaz gain, goizuntan Sokorri Katolikoak pobreziari buruz plazaratu duen txostenaz arituko gara. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Sokorri Katolikoak pobreziari dagokion bilana plazaratu du. Frantzia mailan 1 milioi pertsona lagundu ditu erakundeak. Sokorri Katolikoko Alemestresek dioenez, Landesetan eta Pirineo Atlantikoetan presente den erakundeak 19.000 pertsona lagundu ditu eta Iparraldean 6.000. Un peu plus de 6.000 personnes qu'on accompagne. Baionako egoitzan hain zuzen egunero 100 lagun errezibitzen dituzte. Geroz eta emazte gehiago pobreziaren biktimak dira. Lagundutako pertsonen 47 irudikatzen dute emazteek hain zuzen. Baina gizon bakartien kopurua ere emendatu dela diote. Gehienak gizonak dira, goizean errezibitzen ditugun jendean artean. Guk errezibitzen ditugun gizonak denak kasik bakartiak dira, bai, gure zerbitzuan bai. Sokorri Katolikoko arduradunak azaldu duenez, pobrezian bizi diren pertsonak geroz eta gazteagoak dira. Lagundu dituzten pertsonen 125ak 15 urte baino gutxiago du. Pirineo Atlantikoak eta Landak kontuan hartzen duen erakundeak dioenez, etorkin gehiago errezibitu dituzte. 2022 urteari alderatuta 131 gehiago. Klandestino asko, baitu gura ere, gure zerbitzura etortzen direnak. Eta egoera hori ez da aldatzen ari. Iduriluke mantentzen dela beti, eta behar bada atzerritar gehiago ere etortzen direla. Ipar Afrikatik, Magrebetik, Arellanoak, Marrokiarrak edo holako gazteak. Nabarmendu dutenez laguntzak eskatzeko prozedurak ere zailagoak bilakatu dira salto numerikoa dela eta. Hain zuzen 2022an Sokorri Katolikora joan diren pertsonen 3% laguntza eskatu zuen prozedura administratiboentzat. Iaz ordea kopuru hori biderkatu eta 10% igo da. Oso zaila da prekaritatean dauden pertsonek lehenik ez dutelako ordenagailurik eta bat uzten badiezu oso zaila zaie leku egokia atxematea edo galderei erantzutea. Desmartxa bera oso komplikatua da. Hori dela eta Sokorri Katolikoak prozedura administratiboak erraztea eskatu du, pobrezian daudenek batzuetan ezagutzen ez dituzten laguntza horiek ere jaso ahal izateko. Zinegin festivala azaroaren 21-etik 24 iraganen da Azparnen. 13. edizioa eta urteroko xedez Euskal Zinemaz gozatzeko aukera Euskal Kulturaren arnaskune bat sortzeko. Euskarazko proposamen bat egitea, beraz martitzea Euskal Herrian ekoitziak diren edo filmatuak diren filmen bila. Donostiako zinemaldian ibiltzea eta lako hautaketa bat egitea. Dibertsitate handia izanen da urten film laburrak, dokumentalak, aurrendako pelikulak, film experimentalak eta espreski sortutako sorkuntzak ere. Dugu ere zinez ostiral gaueko proposamena, Teatxola Gaztetxean gertatuko dena, ikusentzunezkoa musikarekin hasiko duena. Zine kontzertu bat bereziki sortua izan da ere film baten irudiak nahasiko dituenak musika nola jaren dugu progresista batekin. Izanen da ere txaptraks ikusentzunezko eta musikazkoa, teknoa txalapartarekin nahasiko duena. Eta gaietan ere aniztasuna. Nepalen izandako abenturak, Sakanako memoria talde batek torturaz egindako dokumentala, Itoizeko urtegiari buruzko beste bat, Donostiako zinemaldian sarituak izan direnak, sorkuntza irringarriak edota gazteek sortutako filmak. Azpimarratzen aldugu, Zuku Gailua elkartearekin izan den partaidetza hori, haiek gazte batzuekin 2 film labur sortu dituzte, eta hor proiektautok izanen dira lehen handikotz Zinegin Festivalean. Zuzendari eta protagonistekin hitz egiteko aukera ere izanen da. Sartzeak aitzinetik jada daude salgai.
Memoriak terrorismoaren biktimei omenaldia erakusketa lehen aldiz iparraldean ikusgai abenduaren 7 bitartean. Munduan zehar izandako terrorismoaren 22 biktimen lekukotasunez gain, beste 4 gehitu dira, tartean Galek Biarritzen eraildako Robert Kaplanen alabarena. Le terrorisme, dans sa violence et sa complexité, laisse des cicatrices profondes. Biktimen sufrimendua, mina, sentsibilizazioa eta ezagutza izan dira gehien errepikatu diren ideiak. Intentar sensibilizar a la población de lo que ha supuesto el terrorismo y del conocimiento del sufrimiento de las víctimas. Detrás de cada evento trágico hay historias humanas que merecen ser escuchadas y sobre todo recordadas. Terrorismoak eragiten duen zifra bakoitzaren gibelean, historia pertsonal bat dagoela nabarmendu dute, entzunak eta oroituak izatea merezi duten historiak. Horietako bat da Veronik Kaplan, iaz Biarritzen hitz egin zuen lehendabizikotz publikoki aitaren erailketaz. Eta orduan sortutako lankidetzari esker sustatu du berak erakusketa. Aita omendu nahi izan du. C'est un hommage à mon père. Ezertarako hila adierazi du. Mort pour rien. Horregatik, memoria gunea ez ezik erakusketa hau, hausnarketa eta hezkuntza zentro izan nahi duela nabarmendu dute, biktimen oroitzapena terrorismoaren deslegitimaziorako tresna izan dadin. No importa qué tipo de terrorismo, todo terrorismo es injusto, no debe producirse, la violencia política... Terrorismo mota guztiak bidegabeak dira. Indarkeria politikoak ez du zentzurik eta ezagutza eta biktimen lekukotasuna entzutea ezinbestekoa da, violentzia deslegitimatzeko. Ezagutza garrantzitsua da ere belaunaldi berrientzat, errepika ez dadin. En el conjunto del mundo. El terrorismo nunca es la vía para alcanzar ningún objetivo político. Gasteizko memorialen erakusketa honek biltzen ditu terrorismo guztiak. Eta hor, etaren biktimak daude, baina baita ere galeko biktimak eta beste terrorismo motako biktimak. Nik uste dut garaia dela biktima guztiak batzeko eta oroimen inklusibo bat, partekatu bat izateko. Azaroaren 23an mahai inguru bat antolatu dute, Kaplanekin berarekin, Marta Buesa etaren biktimarekin eta Nikolaenan Estatu Islamikoak baitutako kazetariarekin. Hegoaldean, Espainian, New Yorken eta Nigerian izan eta gero erakusketa hau iparraldera iritsi da eta Biarritzeko mediatekan izanen da abenduaren 7 arte. Irudi hauekin amaituko dugu saioa ikusentzuleok bihar arte.